Bueno, nire izena Xabi da, eta 2011ko abuztuan Argentina Uruguaioko askapenaren brigadan parte hartu nuen pertsonatariko bat naiz. Nire izena Laiz da, eta 2011ko udan abuztuan Palestinara joan nintzen askapenako brigadekin. Brigada horreitan, askapenak azken urteetan, askapenako brigadak azken urteetan hartu duen karakterizazioa izan da, lan hildo espezifiko batzuk lantzea brigada bakoitzean, eta gure kasuan, Argentina Uruguaioko kasuan, ekoizpen eredu alternatiboen arloa eta memoria historikoaren arloa jorratu genuen batez. Beste hiru lagunekin batera joan nintzen, eta bereziki han bertako egoera ikustera joan ginen, bertan jasaten ari diren errepresioa, eguneroko oinarrizko eskubideen urraketa, eta horre ikusi genuen hori eragiten duen gauzarik ikusgarriena behar bada, harresia da, ez? Eta harresiak eragiten duen mina ikusteko aukera izan genuen. Argentinan badira 200 lantegi berreskuratu inguru, guztira 10.000 pertsonek parte hartze lan egiten dute fabrika berreskuratu horietan. Pixkat fabrika hau sortu ziren 2001ko estandaren ondoren kazerolada bezala ezagutzen dugun prozesu horren baitan. Eta oso esperientzia interesgarria da, batez ere ondoren Euskal Herrian ere tokatuko zaigulako horrelako borrokak aurrera eramatea. Eta bestalde baita ere, han geundela manifestazio ezberdinetan parte hartzeko aukera izan genuen, edo ekintza ezberdinetan, eta haiei oso ondo etortzen zaie kanpotarrak, hau da, kasu honetan internazionalak, kasu honetan euskal brigadistak, han egiten dituzten ekintzetan kanpotar bat edukitzeko eta beraientzako babes moduko bada. Ekoizpen eredu alternatiboen gaia jorratzeaz gain baita ere, Argentina eta Uruguaien esan genuen aukera bertako memoria historikoa lantzen duten eragileekin hartu emana izateko eta ikusteko bertati bertara nolan lantzen duten bertako eragile politiko, sozial eta sindikalek memoria historikoaren gaia. Bertan ere bizi izan dute 80. hamarkadara arte erregimen fasista bat, gure kasuan bezala, eta oso baliagarria izango zaigu memoria historikoaren kontu hau ere, bertako irakaspenak Euskal Herrian aplikatzeko. Han izan ginenean, eta han bertakoekin eta eragile ezberdinetako jendearekin itzen genuenean, beraiek bereziki azpimarratzen zuten, gure, hau da, kanpotarren edo internazionalen egin beharra edo handiena dela, behin bakoitza bere herrialdera bueltatu ondoren, gure kasuan Euskal Herriera bueltatu ondoren, hango egoera, ikusi genuen egoera ona ekartzea, ez? Bakoitza bere herrialdera ekartzea. Pertsonalkian bizi izan genduna guretzako irakaspen individual bezala oso baliagarria izan zen, baina gure helburua da brigada behin ona itzuli ondoren irakasgai individual hori irakasgai kolektibo bilakatzea. Orduan, zentzu hortan, orain lanketa propioa dago brigadatik itzuli ondoren egin beharrekoa, eta guri tokatu izan zaigu hitzaldi batzuk eman behar izatea herri batzuetan, eta pixkat lantzea bai memoria historikoaren ildoa eta bai ekoizpen eredu alternatiboena. Eta bukatzeko, animatzen ditugu Euskal Herritar guztiak askapenaren brigadetan parte hartzera. Urtero antolatzen dira brigada hauek askapenaren sorreratik, aurten 25 urte betetzen ditu askapenak, 87an sortu zenetik, eta urtero bidali izan ditugu brigadak dozenaka herrietara, eta urten ere egongo dira brigadak, eta animatzea mundu guztia brigadetan parte hartzea merezi duela, eta aurrera bolie.